Patxiku, lehenik eta behin, asteburu hontako eta egun hauetako euriei buruz galdetu behar dizugu. Nafarroa osoa kontuan hartuta, iparraldean euria egin du, hegoaldean ez du euririk egin, nola hartu duzu kontu hau? Bueno, nire herrian 140 litro egin ditu eta gure kide bat Kortesen bizi da eta han 0 litro egin ditu, ez? Orduan, hartu dugu, normaltasun osoz, ez? Etortzen dena etorria eta hori hartu behar da, ez? Hegoaldean daudenak hortxeari dira, oraindik begira, gora ja noiz etortzen den euri jasaren bat, baino hoxe da kontu ez, heldu dena hartu behar. Eta Nafarroako hegoaldean aurten uztarekin gertatu dena ez omen duzue orain arte ikusi, datuak emango ditugu, Tuteratik berako zerealen uzta erabat galduri dago aurten, eta Tafailatik Tuterara bitarteko uzta berriz hori arriskuan dago, Patxiku. Bai, oso arriskuan eta nik uste igual ja atzera buelta ezin emanez, zeren azpadu hor uririk iten horre galdutzat emanen zen, bai Tafailatik bera eta gero Lizarraldean ere, Lizarrati behiti ere, hor nahiko egoera kaskarrean daude. Momentuan Nafarroan, Iruña inguru hori, Kuenka deitzen zaion hori, eta Goitzaldea, eta Gares inguru horretan ere oraindik nahiko ongi dago, hor, Agoitz ondoan atzo eta eren egun, 12 litro bota ditu, denako onak dira, eta, 12 litro botazkero, astero, usta ona aterako zen, ez? Hori da pixkat, egoera. Patxiku, garagarrak, gariak, oloak, denek izan dute galbide berdintxua? Bai, denak, hor, ez da bere izketarik batzuk igual gogorragoa dira, eta jagoantzen aldute igual aste bat edo gehiago, baina denatan berdin da. Tuterati behiti ez da ezer salbatu. Baita, garagarra eta oloa espaldi da euren ohiko neurrietaraino azten, gero bilketarako horrek lanak ematen ditu, ez da, makinariarentzat eta tresneriarentzat eta abar, ez da? Hori da, lehen aipatu du, ez, altuera, ez, oso txikia dela, eta orduan, batzutan ez du merezi, segun eta non den, ze altuera pixkat baldin modu igual, ahotza izateko balio du. Baina bestela ez du merezi halako makina bat sartu, gainera ez zuen hartuko ere, eta gastu gehiago egiteak ez du merezi. Karo, kontua da aztea, lehenik eta behin, eta gero bila edo alea egin behar du landare horrek, eta nola dago hori Iruñerrian, Garesaldean? Momentu honetan ongi, zere berez plantaia gora doa, eta gero berez ale hori potologoa izateko, bere irina egiteko, ura behar du, ez? Eta momentu honetan ongi dago. Ikusiko dugu nola joaten den, baina, printzipioz, aurre ikusten da hor behintzat ongi joanen dela, ez? Aipatutako eremu horretan. Eta Nafarroako beltzainek eskatu dute gari edo garagar lastoa ganaduaren bazkarako erabiltzea, ez da? Ez biomasarako, nola da hori, Patxiku? Bai, lastoa edo guk ahotza ditzen dugu. Ahotza? Egia da, adibidez Nafarroan badago planta bat, biomasa planta bat Zangotzan, eta hor hainbertze lasto erretzen dute, ez? Orduan, gu bai eskatu genuen hor lehentasun bat ematea eta lasto hori biltzea animaliak eta bazkatzeko, ez? Gero ere lastoa orain bere prezioa iruko iztu da, gutiago delakoz gainera, eta hor bai jartzen genuan balantza batian zerk izan marko tezuen lehentasuna, ez? Eta kasunetan, bai guk eta bai beste sindikatuak ere gauza berdina eskatzen genuen. Patxiku, hemen ari gara momentu zitze egiten lehen uztari buruz, ez da, zerealak eta bar, baina gero bigarren uzta bat etortzen da, zereala jasota, azalorea, brokolia, bestelakoak, nekazariek nola landatuko dituzte, bigarren uztako produktu horiek, lehenbizikoa nola joan den ikusita? Batzu behar bada ez dute landatuko, zen ez dute izanen urarik ere. Gauza da lurrak lehorrean izatea, eta bestea da ureztatze sistematan daudenak, ez?
hor aukera gehiago badago bigarren uzta hori egiteko, baino urarik ez badute, oso zaila izanen dute bigarren uzta hori jartzea, zeren arrisku bate hartuko lukete, lehendabiziko gastu bat egin, eta gero ezpada urarik nekez aterako da bigarren produkzio hori. Eta zenbait aholku ere ari dira argitara ateratzen, esaterako Intia nekazaritza elikagaien teknologia eta azpiegituren Nafarroako Institutuaren aholkua, ezta? Aholkua da, artoaren ordez, ekilorea landatzea, ur gutxiago behar duelako? Bai, hala da, azkenean aipatu duzu datu, euri gutxiago ginen duela, ura gutiago dago, eta orduan gure ezin gara egon hortxe begira, ura badago, eta lehen bezala jarraitu behar dut, orduan horre bai gu nekazari bezala hasi behar dugu, horrelako aholkui kasu eginez, hortik aurrezten baldin badugu ura, igual bigarren uzta horrentzate baliatzen aldugu, eta orduan, poliki-poliki jo marko dugu egokitzen guk ere aldaketa klimatiko honetara. Patxiku, eta nola daude urtegiak, esa eta alioz esate baterako, ze azken asteetan eta aipatzen dugu, ezta? Eguneko ez dakitzen batean daude, nola daude une honetan? Ez dut erran utxik, baina bedaien kapazitatea erdian, ez? Iesa eguneko 53 dago, egun marko zen eguneko 80, alioz oraindik beherago dago, itoiz eguneko 67 ditu eta 87 egun marko luke, orduan eguneko 20 hori dagoeneko gutxiago izatea, horrek erran nahi du, adibidez jesatik urartzen dutenak eta hauek abuztuan ja murrizketak izanen dituzte, hori ja aurreikusia dute eta ja barneratua ere bai. Elur faltagatik ere bai, besteak beste, ezta? Egungo egoera okerrera, oraindik okerrerago joan daiteke? Beti badago okerrera joateko aukera, bai. Aipatu duzu elurra, azkeneko goi urtetan izandako elur mailarik txikiena, eta elurra gako importante bat da urtegientzat, zeren momentu honetan iesak adibidez gora joan marko luke, elurra urtutzen ari delako, eta orduan gora etorri hartzen, baina ez da horrela, elurrerik ez dago, eta okerrera joaten algara, bai, hori ez dakizu, edo hobetu, hasten du urila hemendik aste batera, eta orduan lehen neko kilikolo zegoen uzta hori, igual errekuperatzen da, eta hobera joaten du ez, baina horrez baitagu du bolatxorik ikusteko, hori da. Maite, zuen kasuan, okerrera egin dezakezute? Egia esan da, ez dakit, baina pixkat Patxikuk esan duenaren arira, ideia ona iruditzen zaita beltzainentzat, lasto hori ustea. Gure landan hori da egiten duguna, baina aurten dagoen ustarekin ez dakit zer hartuko duten ere. Ez dakit aukera handirik duten.